Eguerdion. Jainkoaren doaiak eskertzera, arantzazun bildu zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Baita segura irratiaren bidez, gurekin bat egin nahi duten guztioi, ongi etorri beroa. Gaur, Irutasun Santuaren festa elkarrekin ospatu nahi dugu. Askotan, sakontasuna falta zaio gure bizitzari, arinkerian bizigera. Bizitzaren sakonera jaisten geranean, dena beste era batera ikusten dugu, eta bizikera barrurago sakontzen saiatu beharko genukeela ikusten dugu. Barruan besteenganako joera daukagu bizakiok, eta elkar egiten dugunean sortzen da gu elkarren batasuna. Maitasunak sortzen du batasuna. Jainkoa bera seme alabengana isuria dago, bat egiteraino. Era hortan iristen gera, Irutasun Santua zerbait ulertzera. Jainkoa gurekin dagoela. Gizakoioi egin zaigun duaia, jainkoaren antzeko eta maite eginak izana, egiaz eskertzekoa da. Horixe egin nahi dugu Eukaristia honetan. Hasi gaitezen, zutik jarri eta kantatuz. Goazen elkarguri, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizitza. Goazen elkarguri, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Gurekin dugu maixotan lagun, gurekin dugu, gurekin jauna, egin dezagun zuzentasunez, amaitasunez bere esana. Goazen elkarguri, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko baitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Erlijiosa kontemplarien egun honetan, beraien alde otoitz egiteaz batera, jar dezagun geure burua gure jainkoaren eskuetan, eta sinets dezagun haren maitasunean. Aitor diezaiogun bekatari garela. Jesus jauna, aitaren maitasuna erakutsi diguzuna, erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna,
zure bidean gurean naia zaituguna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, Elizari espirituaren arnasa txertatzen diozuna. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita, abestuko dugu Aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Deno? Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jaundita eder zaitugulako, gorazu bedeinkatu azu, ezkerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita guztiduna, gorez bezuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Jainko aita, egiaren hitza den zeure semea eta Espiritu Santutzailea bidali dituzu mundura, gizon emakumei zeure misterio miragarria agertzeko. Egizu, egiazko sinesmena aitortuz, ezagut dezagula betiereko irutasunaren aintza eta gurtu dezagula batasun ahal guztiduna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Urrun eta gertu dagoen jainkoa hitz egitea, fedeak bakarrik asmatzen du.
Jainko izakeraren ezaugarria maitasunezko gertutasuna dela, esango digu Deuteronomio liburuak. El Antiguo Testamento percibió a Dios y lo encontró en el camino como guía y se sintió amado. Escuchemos el texto del Deuteronomio. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Galdetu aintzinako garaiei, zu baino lehenago izandakoei, jaunak gizakia munduan sortu zuenetik hasita. Galdetu ea inoiz horrelakorik gertatu edota entzun izan den munduaren ertz batetik besteraino. Ba ote da herririk zuk bezala jainkoa zuaren erditik mintzatzen entzuten eta bizirik gelditu denik? Izan alda inoiz jainkorik herri bat beste herri baten menpetik atera eta beretzat hartzen saiatu denik? Ba, horixe egin zuen jaunak, zuen jainkoak, zuen begibistan Egipton. Ezaugarri, mirari eta egintza harrigarriz, borrokaren bidez, ahalmen handiz, esku indartsuz eta izua zabalduz askatu zintuzten. Aitortu beraz gaur eta izen beti gogoan jauna dela jainkoa, goian zeruan eta behean lurrean. Ez da besterik. Bete gaur ematen dizkizudan legeak eta aginduak. Zoriontsu izan zaitezten zeu eta zure ondorengo seme-alabak eta luzaro bizi jaunak, zeure jainkoak betiko emango dizun lurraldean. Jaunak esana, jauna jainkotzat baldin badu, aberriuna baitoatzu. Jauna jainkotzat baldin badu, aberriuna baitoatzu. Zuzena baita jaunaren izan, fidagarria hark egin duen guztia. Justizia eta zuzen bidea ditu maite, jaunaren maitasunaz dago lurra betea. Jauna jainkotzat baldin badu, aberriuna baitoatzu. Jaunak bere izaz egin du portzia, bere hau arnasaz astro guztiak. Izan ere arkesan eta dena egin zen, arkagindu eta izaten du jarraitzen. Jauna jainkotzat baldin badu, aberriuna baitoatzu. Jainkoa aita dela aitortzeak ez du gizakia morroi bihurtzen.
askatu egiten du. Hala esango die San Pablo erromatarrei. Que el hombre llame padre a Dios no lo esclaviza. El cristiano solo se inclina ante su Padre Dios. Escuchemos de la carta a los romanos. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, jainkoaren espirituak idatzen dituenak, horeixek dira jainkoaren seme-alaba. Zuek ez duzue hartu esklabo egiten zaituzten espiritua, berriz ere beldurrez bizitzera eramango zaituztena. Zuek seme-alaba egiten zaituzten espiritua hartu duzue, eta espirituaren bidez, aba, hau da, aita hots egiten diogu jainkoari. Espiritu horrek berak gure espirituarekin bat eginez, jainkoaren seme-alaba garela aitortzen du, eta seme-alaba bagara baita oinordeko ere, jainkoaren oinordeko eta Kristoren oinordeko. Zeren nekeetan Kristoren kideko baldin bagara, haintzan ere haren kideko izango baikara. Jaunak esana, Eskerra zuri, jauna. Jainkoa gure artean dagoela eta gurekin bizi dela ahaztutzen badugu, ez dugu berri honik jasoko. Berri hona, Kristau mezua, egi berritzaile eta indartzaile izan ordez, doktrina edo asmakizun hutsa izango litzateke. Ara Jesusen hitza eta agintza eta promesa. Begira, ni zuekin nauzue egunero munduaren azken egunera arte. Ireki dezagun geure bihotza Jesusen agindu pozgarri hau onartzeko. Zutik garrita aleluia abestuz. Denok aleluia. Aitza aitari, eta semeari, eta Espiritu Santuari, baden eta bazen eta badatorren jangoikoari. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna.
hartan, 11 ikasleak Galileara joan ziren, Jesusek aurrez agindu zien mendira. Ura ikusi zutenean, auzpez agur egin zioten. Batzuk ordea zalantzan zeuden. Eta Jesusek hurbildurik honela hitz egin zien. Aginpide oso-osoa eman zait zeru lurretan. Zoazte eta egin ikasleak herrialde guztietatik. Bataila itzazue aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, eta erakutsi haiei nik agindu dizuetan guztia betetzen. Begira, ni zuekin nauzue egunero, munduaren azken egunera arte. Jaunak esana, eskerra zuri jauna, aleluia, aleluia, Kristau senide maiteok, Paskoaldiaren ondorengo igande honetan, kristauok espresuki hirutasun santua ohoratzen dugu. Hirutasun santuaren gure lehen esperientziak ez ditugu oroitzen, baina izan genituen. Jaio eta berehala, hirutasun honen izenean bataiatu gintuzten. Umetatik amak edo amonak irakatsi ziguten aitaren egiten, aintza errezatzen. Pixka bat koskortu ginenean, xuxen ikasi genuen hirutasun santuaren oinarrizko dotrina. Kristau jainko bakarra, hiru persona ezberdinek osatzen dutela. Hirurak jainko izate berekoak, aitak, semeak, hau da Jesu Kristo jaunak, eta Espiritu Santuak. Hiruko jainko bakar horren misterioak buruz gain egiten bazigun ere, arazo handirik gabe irakasten zigutenei amen esaten genien eta aurrera egiten genuen. Gerokoak etorri ziren eta ari dira etortzen. Bizitza bere arlo guztietan guk uste baino areago aldatzen ari zaigu. Fedearen arloan ere bai, nola ez. Jainkoaren fede aitormena larri, zaindu eta bakandu bazaigu, zer esanik ez hirutasun santuaren fede aitormena. Nola hitz egin egoki antzean gai honetaz gaur egun? Jesusek ez zigun txostenik eman lurrera etorri aurretik zeruan hirutasun hori nolakoa zen eta hauta beste. Ez dugu olako deskribapenik, ez dugu. Nondik dakigu nolabait behar beste hirutasun santuaz? Jesusek evangelioan
irakasten dizkigun ikasgaietatik, paraboletatik, bere jokaeretik. Gure fedean, kristau fedean, jainkoa nolabait esan familia da. Maitasun beteko familia. Batasun auksiezinekoa eta ahalmen osoz jantzia. Maitasunaren ahalmen osoz. Horren berri eman digu Jesusek. Adibidez, Jesusek ikasleei eta guztiei dei egin eta esaten digunean, zoazte, saldu izazue ontasun guztiak, banatu pobreei, etorri eta jarraituneri. Horrekin adibidez, Jesusek hirutasun santuari buruz zerbait esaten digu. Hau da, hirutasun santuan ez dago jabetza pribaturik. Hau nerea da, hori zurea da, zure izenean dago, hori nere izenean dago. Besterena ez da ukutu behar, hirutasun santuan ez da olakorik. Aitarena den guztia semearena da. Hau ez da teoria hutsa, Kristau jainkoaren familian gerana eta deguna guztia partekatua dago. Honen ondorioak ikaragarriak dira. Mundu honetan behar bada hau nolabait bideratu beharko dugu lege eta normen bitartez eta abar. Baina honen espiritua ederra da eta bikaina da. Naizena eta dudan guztia besteena ere bada. Besteentzako, besteen onerako, besteen zerbitzurako naiz. Eta horretan asmatzen dedan neurrian, orduan eta niago naiz, orduan eta personago naiz. Orduan eta distira hundiagoz agertuko naiz neure personalitatean. Horrelakoa da jainkoa. Beste adibide bat, gogoan duzue parabola hura, mastira deituz joan zen jabea, goizean, eguerdian, arratsaldean, eta azkeneko ordu bete faltazala, azkeneko deitu eta mastira denak lanera. Lanaldia bukatu zen eta ordainketa, egunean ordaintzen zen. Eta jabeak dio, ordaindu azkenengoetatik hasita. Eta azkenekoei goizeko ordukoekin gelditu ziran kantitate berbera ordaindu zitzaien. Eta aurrekoek uste zuten, hoiei horren beste eman baldin badiete, guri gehiago emango ziguk, ba ez. Eta Jesusek parabola hau esaten digu, jainkoaren erreinua horrelakoa da. Beraz, hirutasun santuaren eremuan, bere nolabait esateko, bere herrian, bere zeruan, gauzak horrela dira. Azkenengoak lehenengo. Zeintzuk dira azkenengoak gure mundu honetan? Joan gindezke zaharren adinekoen egoitzetara, joan gindezke espetxeetara, joan gindezke ospitaletara, joan gindezke kaleko eskaleengana,
joan gindezke etorkinen gana. Hirutasun santuaz zerbait esan behar baldin badegu, horrela iruditzen zait esan beharko gendukela. Horregatik Jesusen jokaera izan zen bezalakoa izan zen. Eta jokaera hori, Jesusen jokaera horrek ez zuen ongi etorririk izan, oroar alderantziz. Ez zan begi honez ikusia izan Jesus. Bere bihotza garbiegia zelako. Horregatik, Jesusek esaten digu, jangoikoak, nire aitak zerukoak ez du morroirik edo miraberik nahi, seme alabak nahi ditu. Etxeko ondasun guztiaren oinordekide eginak nahi ditu. Benetako oinordea eskubide osoz Jesus bakarrik da. Bera da jainkoaren seme bakarra. Baina jaingoikoak bere etxeko ateak ireki dizkigu eta oinordekide egin gaitu. Bukatzeko. Berrion zoragarri hau Jesusek gurutzeko heriotzaz seilatu zuen. Munduak ezin du jasan berrion zoragarri hau. Baina Jesusek heriotza bere gain hartu zuen gogoz eta garaitu. Evangelioan esan zaigu, aginpide osoa eman zait zeruan eta lurrean. Hori dugu Jesus jauna, hil eta berbiztua. Eta berarekin bat nahi gaitu Jesusek. Maitasun honetara jangoikoak begiak irekitzen dizkigun einean, bihotzean dastatu arazten digun neurrian maitasun hau, gauza izango gara Jesusekin bere nekeetan kide izateko, eta jangoikoak ezagutzera emango digu, heriozaren gainetik, bekatuaren gainetik, ezinaren gainetik, jartzen gaituela. Eta bere erregetza ekartzen ari dela jangoikoa etsigabe. Eta bizia ematen degun einean jangoikoak zaintzen gaituela, bizi beteraino gu eraman arte. Eta horrela, denak, zoazte, egin nire ikasle mundu zabalean, bataiatu herri guztiak, Aitaren, Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Egin dezagun gure fedearen aitortzen. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk eta gobena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaintzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, jainkoak bere seme alaba egin gaituela jakinik, inolako beldurrik gabe beraz
usterik onenaz otoitz berean bat egin dezagun. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Egun hauetan lehenengo aldiz jaunartzen duten aurren alde, sendotza hartzen duten gazteen alde, ezkontzen diren bikoteen alde, gaixoen igurtzia hartzen duten gaixoen alde. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Kontemplazioan bizi diren monastekien alde, eta otoitzean, lanean, eta kaikoaren gorespenetan bizi diren monja eta monjeen alde. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gerran edo sesioan bizi diren herrien alde, gure Euskal Herriaren alde, Jainko aitaren seme alaba bezala bakean elkartu gaitezen. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Mundu honetako beren aita edo ama galdu duten aurren alde, zeruko beren aita eta ama ezagutu gabe bizi direnen alde. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Entzun gure aita eta ama zaren Jainkoa, hainbeste maite duzun herriaren otoitzak. Emaiozu zure seme alaba bezala bizitzeko behar duen guztia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoiz, guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jainko gure jauna, zure izen santuari dei egiten diogu. Egin itzazu santu zeure ahalmenaz aurkezten dizkizugun doain hauek, eta horien bidez bihur gaitzazu guztiok zeurezat betiko opari atsegingarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, Jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zu, aita, zeure seme bakarrarekin eta Espiritu Santuarekin, Jainko bakarra zara, jaun bakarra, ez persona bakarra, baizik izate batean 3 persona. Eta zuk irakatsirik, zure aintzaz sinesten duguna bera, ezeren alderik gabe aitortzen dugu bai zure semeaz, bai Espiritu Santuaz. Honela, egiazko eta betiko Jainko aitortzen zaitugularik, 3 persona gurtzen ditugu aldi berean, 3 izate batekoak eta handitasun berekoak. Zu zaituzte goresten aingeruek eta goi aingeruek, baita kerubin eta serafin doatsuek ere, beti eta beti bihotz batez kantari. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egitzazu bada 20 ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko xuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren
Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gozainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virgina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainkoal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudena. Zurea zu erregetza, zure agos eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiogun elkarri jaunaren bakea. Jangoikoaren bildotza,
Zukentzen duzu mundoko pekatua, errukia, jakoikoaren bildotza. Zukentzen duzu mundoko pekatua, errukia, jakoikoaren bildotza. Zukentzen duzu mundoko pekatua, emai duzu barea. Ona hemen Jaungoikoaren bildotza, munduko bekatuak kentzen duena, aitaren gandik berarekin bat izanik etorri zaiguna, Espiritu Santu berberarengan. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esatzu bizbat eta sendatuko naiz. Jauna gure jainkoa, Bete ikatua zu, zeru lurren egile, bete ikatua zu, guztien salbatzaile, bete ikatua zu, gure jabe zarata, bete ikatua zu, gure jabe zarata, bete ikatua zu. Jesus jainko semea, Bete ikatua zu, gure gatik ilzara, bete ikatua zu, aitak biztu zaituta, bete ikatua zu, gure arteak zaude, bete ikatua zu, gure arteak zaude, bete ikatua zu. Espiritu Santua, Bete ikatua zu, biztian bizigarri, bete ikatua zu, ozen baile bikaina, bete ikatua zu, balkoetan pozgarri, bete ikatua zu, malkoetan pozgarri, bete ikatua zu. Egin dezagun otoiz. Jainko gure jauna, betiereko irutasun santua eta haren batasun hausiezina aitortu dugu. Egizu, hartu dugun sakramentu honetan, aurki dezagula gorputz animen osasuna.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jainkoari buruz zerbait badakigu, asko dakigu, eta horrek sakontasuna ematen dio bizitzari. Bataioa eta eukaristia bizitzeak jainkoaren misterioan eta maitasunean oinarrituak gaudela adierazten du. Eta aldi berean sakontzen jarraitzea dela gure eginkizuna. Azken egunera arte gurekin dagoela esan digu Jesusek. Ez alditugu inoiz galduko bere urratsak eta bideak. Agur eta beste bat arte. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainkoa alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea,